los 14 años empecé con mi padre Agustín a trabajar las viñas. Entonces el vino se vendía a granel, pero luego ya empezamos a embotellarlo con mi nombre de Cándido Besa en las cajas. Mi hija Esti, Lorenzo, el nieto, Julen, y un amigo que tiene, son los que ahora se encargan de la bodega. Gure upategia Arabako Errioxako eskualdean dago, Eskuernaga herrian. Kantabria Toloño mendizerra eta Ebro ibaiaren artean. Horrek baldintza ezin hobeak eskaintzen dizkigu bai mahastigintzan eta bai ardogintzan. Hogei eta 120 urte bitarteko mahastiak ditugu. Guztira 9 hektare aldera dira eta errespetu osoz eta modu ekologikoan lantzen ditugu kalitatezko mahatsak lortu ahal izateko. Tempranillo eta biura barietateak landatzen ditugu gehien bat, baina garnatxa eta malbasia ere landatu ditugu mahasti txikiren batean. En la vendimia recogemos las uvas con mucho mimo a mano para que lleguen a la bodega lo más enteras posibles. Para ello necesitamos vendimiadores, que son imprescindibles para esta tarea, y además se crea tan buen ambiente que terminan siendo unos días muy bonitos. Mahatsaleak upategira ekarri eta lagoetan sartzen ditugu. Hartzidura alkoholikoa eta beratze karbonikoa egin dezaten. Hartzidura alkoholikoa bukatu denean, ateratzen dugu malkoa deitzen dioguna. Horren ostean, lagoetan sartzen gara mahatsak oinekin zapaltzeko. Betidanik egin izan den bezala, horrekin mahatsaren bihotza ateratzeko. Eta zati bat kupeletara doa zuzenean hartzidura bukatu dezan. Beste zatia urteko ardo berezi bezala saltzen da. Mahatsa zapaldu eta gero, hurrengo egunean, patxak ateratzen ditugu. Oinekin zapaldutakoa oraindik likidoa gelditzen zaio eta zuzenean tolarera eramaten dugu. Eta ardo hori normalean malkoarekin nahazten dugu. Gaur egun 5 ardo mota elaboratzen ditugu. Zuria, biura mahatz barietatearekin egiten duguna urteko ardo bezala. Ardo beltzen artean lurrekoa da lehenengo ateratzen duguna, ardoaren malkoa da. Bihotzekoa ardoaren bihotza da, hau da, mahatsa aleak zapaltzetik ateratzen duguna. Kutxuna ere bihotzetik dator, baina hartzidura alkoholikoa eta malolaktikoa kupeletan egiten ditu. Eta egin dugun azkena 500 da. 120 urtetako abuelo Agustinen mahasti zahar batetik egindako ardoa. Kupeletan 2 urte pasatzen ditu eta beste hainbeste botiletan. Las puertas de nuestra bodega están abiertas para todo el que quiera conocer y disfrutar los vinos tradicionales de Rioja Alavesa. Familiako 4. belaunaldia naiz ardogintzaren mundu honetan. Hau dira gure sustraiak, gure bizimodua, benetan gustora egiten duguna.